Suposatzen dut, umetan zuretzean euskara izango zala hizkuntza, ezta? Bai, hitz egiten genuen Otxandion bai, Durangon eta Malleuxenien bai. Eta, noz, zelako harremanak erderarekin nun izan zenituen eskolan? Bueno, a ber, nik esan dizut, ni Maristetan euskara egiteik zegoen, esan planteatzen, nire aizpak ospitalean, eta nik gogoratzen naiz, nire aizpa txikia orduko beste anaiak eta nire nebak lanen bat egiten zuten ekonomia alderditik hobeto mantentzen zen familia, eta nire amaren asuntua izen zen bialtu zuen ama frantsesetara. Eta gogoratzen naiz orduen amak esan zuen frantsesetara Maripaz bialdu eta esan ziotela pues para hacer carrera, para estudiar eta bestia, en euskera no le conviene. Eta orduen horre, ez dakiz zer gertatu zen horre apur batez.